Hoixe? Kaixo. Kaixo. Zer moduz? Hau, bai horixe da. Zer moduz? Ama, Arratsaldeon, ama. Hau da etxea. Nor da? Gu gara, izeba. Ireki. Ene, asun, sartu, sartu. Arratsaldeon. Zer moduz, izeba? Ongi, ongi. Eta gurasoak? Haiek ere ongi. Hau Ramon da. Eta hau izeba Pilar da. Zer? Senargaia? Ez da senargaia ez. laguna edo. Aurrera, aurrera. Hartu. Zer dira pakete hauek? Horiek auzokiak dira. Eta hauek oinetakoak. Ireki. Eskerrik asko. Gazta, bai? Bai. Eta ardoa. Ongi. Eta hauek zuek zarete? Ez gara gu. Horiek Aitona eta Amona dira. Hauek Aitona eta Amona dira. Ara, hori osaba da. Kaixo. Arratsaldeon, osaba. Zer moduz? Joño, zuza da, musu bat. Eta hori, nor da? Hori laguna. Zer? Zer moduz? Hala. Sagarra manzana ikat. Sagarra manzana ikat. Sagarra manzana Ikatza karbon, mujer andriata, hombre gizon, shanti, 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 chili. Sartu. Ez. Sartu. Ez, sartu zu. Sartu. Sartu. Ama eta alaba. Semea eta aita. Semea eta alaba. Gurasoak. Aitona eta aita. Amona eta ama.
izeba eta osaba. Amona eta aitona. Etxea, Etxea, etxeak, oinetakoak. oinetakoak, Oinetakoak. ardoa, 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 emaztegaia eta senargaia. emaztegaia eta senargaia. Senargaia eta emaztegaia. Zaharra, Gaztea, gaztea, zaharra, Gaztea, zaharra. hotza, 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 ireki, ireki, ireki. semea, alaba. Ama, aita. Izeba, osaba. Amona, aitona. Lapurra, Lapurrak, Lapurra, Arratsaldeon. Zu ere sukaldaria zara? Tira, itxoin. Zer da hau? Zer moduz? Ongi. Eta zu? Ongi. Begira. Zinta berri bat. Zer da? Dantzak? Politak? Politak, itxoin. Begira. Begira, aita eta alaba. Bi alaba eta bi aita. Alaba eta gurasoak. Eta bi gizon.
Bi gizon zahar. Basoerdia. Bi basoerdi. Basoerdiak. Bi alaba, alaba, alabak. Bi aita, aita, aitak. Bi baso, basoa, basoak. Bi oinetako, oinetakoa, oinetakoak. Bi gizon, gizona, gizonak. Bi gizon zahar, gizon zaharra, gizon zaharrak. Hori Martin da, ezta? Bai, itxoin. Nortzu zarete zuek? Ni Xanti Garzia naiz. Ni Mikel Zabala. Ni Jon Garai naiz. Eta zuek? Nortzu zarete zuek? Gu Martxelo eta Xabi Ugarte gara. Eskerrik asko. Gu Jon eta Mikel gara. Gu Martxelo eta Xabi gara. Gu, Xanti eta Martin gara. Ni naiz. Zu zara. Ura da. Gu gara. Zuek zarete. Hauek dira. Eta gu, Grasi eta Patxi gara. Nor gara gu? Nor gara gu, nor gara gu, nor gara gu, zer gara gu. Eta zer dira haiek? Jo! Zer zarete zuek? Gu dantzariak gara. Eta zer dira horiek? Horiek ere dantzariak dira. Eta haiek ere dantzariak dira? Ez, haiek ez dira dantzariak. Hauek dantzariak dira. Horiek ere dantzariak dira. Haiek ez dira dantzariak. Nortzu dira dantzari horiek? Dantzari horiek Martxelo Ugarte eta Jon Garai dira. Eta haiek? Nortzu dira dantzari haiek? Dantzari haiek Mikel Zabala eta Xabi Ugarte dira. Eta hauek nortzu dira? Horiek Martin eta zu zarete. Eta gu? Nortzu gara? Izeba eta osaba. Amona eta Aitona. Etxea. Etxea. Etxeak. Oinetakoak. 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 Ardoa. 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 Emazte gaia eta senar gaia.
emazte gaia eta senar gaia. Senar gaia eta emazte gaia. Zaharra. Gaztea. Gaztea, zaharra. Gaztea, zaharra. Hotza. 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 Ireki. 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 Semea, alaba. Ama, aita. Izeba, osaba. Amona, aitona. Lapurra. Lapurrak. Lapurra. Arratsaldeon. Zu ere sukaldaria zara? Tira, itxoin. Zer da hau? Zer moduz? Ongi. Eta zu? Ongi. Begira. Zinta berri bat. Zer da? Dantzak? Politak? Politak, itxoin. Begira. Begira, aita eta alaba. Bi alaba eta bi aita. Alaba eta gurasoak. Eta bi gizon. Bi gizon zahar. Basoerdia. Bi basoerdi. Basoerdiak. Bi alaba, alaba, alabak. Bi aita, aita, aitak. Bi baso, basoa, basoak. Bi oinetako, oinetakoa, oinetakoak. Bi gizon, gizona, gizonak. Bi gizon zahar, gizon zaharra, gizon zaharrak. Hori Martin da, ezta? Bai, itxoin.
Nortzu zarete zuek? Ni Xanti Garzia naiz. Ni Mikel Zabala. Ni Jon Garai naiz. Eta zuek? Nortzu zarete zuek? Gu Martxelo eta Xabi Ugarte gara. Eskerrik asko. Gu Jon eta Mikel gara. Gu Martxelo eta Xabi gara. Gu Xanti eta Martin gara. Ni naiz. Zu zara. Ura da. Gu gara. Zuek zarete. Hauek dira. Eta gu Grasi Aitona eta amona dira. Hauek Aitona eta amona dira. Ara, hori osaba da. Kaixo. Arratsaldeon osaba. Zer moduz? Joño, zu zara, musu bat. Eta hori, norba. Hori laguna. Zer? Zer moduz? Hala. Sagarra manzana ikat. Sagarra manzana ikat. Sagarra manzana ikat. Katza carbón, mujer andriata, hombre gizon, Xanti, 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 Chili. Sartu. Ez. Sartu. Ez, sartu zu. Sartu. Sartu. Ama eta alaba. Semea eta aita. Semea eta alaba. Gurasoak. Aitona eta aita. Amona eta ama. Hoixe? Kaixo. Kaixo. Zer moduz? Hau, bai horixe da. Zer moduz? Ama, Arratsaldeon, ama. Hau da etxea. Nor da? Gu gara, izeba. Ireki. Ene, asun, sartu, sartu. Arratsaldeon. Zer moduz, izeba? Ongi, ongi. Eta gurasoak? Haiek ere ongi. Hau Ramon da. Eta hau izeba Pilar da. Zer? Senargaia? Ez da senargaia ez. Laguna edo. Aurrera, aurrera.
hartu. Zer dira pakete hauek? Horiek auzokiak dira, eta hauek oinetakoak. Ireki. Eskerrik asko. Gazta, bai? Bai. Eta ardoa. Ongi. Eta hauek zuek zarete? Ez gara gu. Hori